Etorkizuna berreraiki ta hitzez hitz dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Ta hitzez hitz etorkizuna berreraiki. Ta hitzez hitz dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak euskaraz dira. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak euskaraz dira. Ta hitzez hitz euskaraldiariekin. Ta hitzez hitz dena aldatzen ikasi. Ta hitzez hitz euskaraldiariekin. Ta hitzez hitz dena aldatzen ikasi. Entzun gure bihotzaren tapadak euskaraz dira. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak euskaraz dira. Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan. Zu nire hauspo izango zara, ni zure babestokia. Ta hitzez hitz etorkizuna berreraiki. Ta hitzez hitz dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Ta hitzez hitz etorkizuna berreraiki. Ta hitzez hitz dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak euskaraz dira. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak euskaraz dira. Ta hitzez hitz euskaraldiariekin. Ta hitzez hitz dena aldatzen ikasi.
ikasi, da hitzez hitz. Euskaraldiari ekin, da hitzez hitz. Dena aldatzen ikasi. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan. Zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Da hitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Da hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Ta-tarara, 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 ta-tarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Da hitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Da hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Ta-tarara, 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 ta-tarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Ta-tarara, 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 ta-tarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Da hitzez hitz, euskaraldiari ekin. Da hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Da hitzez hitz, euskaraldiari ekin. Da hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan. Zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Da hitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Da hitzez hitz,
Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Uda berrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Ta hitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Ta hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Ta-tarara, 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 ta-tarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Ta-tarara, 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 ta-tarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Ta hitzez hitz, euskaraldiariekin. Ta hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Ta hitzez hitz, euskaraldiariekin. Ta hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Ta-tarara, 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 ta-tarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan. Zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Ta hitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Ta hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Ta-tarara, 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 ta-tarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Uda berrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Ta hitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Ta hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Ta-tarara, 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 ta-tarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Ta-tarara, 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 ta-tarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Ta hitzez hitz, euskaraldiariekin. Ta hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Ta hitzez hitz, euskaraldiariekin. Ta hitzez hitz, dena aldatzen ikasi.
Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan. Zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Gaitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Ta hitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Ta hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Gaitzez hitz, euskaraldiariekin. Gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Gaitzez hitz, euskaraldiariekin. Gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan. Zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Gaitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Ta hitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Ta hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren
dena aldatzen ikasi, da hitzez hitz, euskaraldiari ekin, da hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Da hitzez hitz, etorkizuna berreraiki, da hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Da hitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Irumendi telebista, mediaren sortua, bertsoragarria, denontzat pentsatua. Irumendi telebista. Irumendi telebista, medialdean sortua, bertsoragarria, denontzat pentsatua. Irumendi telebista. Irumendi telebista. Guzti hori. Bai, egunon, dugu Amio Martini. Aitano Termin eta Ega Sainz. Gara! Lehenengo mailako supertelesailoa aurkeztera gatoz. Hasteko hilabete honetako esango dizuegu. Apirilean HH3 nerari, HH4 uztai eta Naier, LH2 Fatma, LH3 Pol, LH5 Antonio. Maiatzean, LH bat zuen, LH2 zuen. LH6 Naier. Zorionak guztiori! Eta orain pasa den telesaioko irabazlea nor den esango dizuegu. Nor ote da garen na ufal.
Naufal. Da. Zorionak! Eta orain gure gela irek zenbait albiste interesgarri kontatuko dizkizue. Adi! Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Daitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Daitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Daitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Daitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren Kaixo berriro. Naufal da irabazlea. ni Anel Moleres naiz. Eta ni Amin Makrini naiz. Eta azten literali buruz izabetela gatoz. Maiztu joan ginen dantzatzera eta bertsota egitera. Haiek uri, beso, ederrak, dansa polita egin ziguten. Bai, hori egia da. Ostean, amatetato maiztuto, estolato, ikaslekin jan genuen. Eguraldi lagundu zigun eta bikain pasatu genuen. Ostean, autobusa hartu eta Donebiltera joan bastardu eta pista jolasa egin genuen. Ikusi zein ongi ibili ginen. Sakon eta ilun bat zen,
Euskara putzu sakon eta ilun bat zen. Eta zuek denok urgazi bat ateratzen uten handik nekez. Adi bigarren maila, hau da zuen galdera. Nola deitzen da maeztu pasatu genuen abestia? Adi bigarren maila, hau da zuen galdera. Nola deitzen da maeztuko dantzatu genuen abestia? Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Gaitzez hitz, etorkizuna berreraiki, gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Gaitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Gaitzez hitz, dena alda. Kaixo! Nik Akaitz Antzuela naiz. Eta ni Aizea Bastegieta. Gaur albiste bat kontatzera gatoz. Hori da, Ekaitz. Albiste flipagarri bat dugu. Horretarako, zuzenean, konektatuko dugu gure kazetarioekin. Aurrera kazetario! Kaixo mendialdea, esaten dute hemen mamu bat dagoela. Eta deitzen da Euskasper. Guazen begiratzen. Kaixo! Ba ez, hemen ez dago. Agur! Guazen! A ver, hemen ez dago. Ups, ez dago. Guazen! La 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 la. Begiratuko dugu. Kaixo! Ez da. Ba ez, hemen ez dago. La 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 la. Ba ez dakigu non dago. Agur, agur. Bua, Ekaitz, nola izan daiteke mamu bat Euskasper deitzea? Ez dakit, baina imaginatzen zara orain gure atzetik pasatzea? Ez, ezinezkoa da. Da euskaraz hitz egitean bakarrik agertzen delako. Egia, Ekaitz, orduan gu ere gehiago saiatu beharko gara. Bale. Adi, atxe, ordua zuen galdera, zenbat aldiz agertu da Euskasper bideoan? Adi, ordoa zuen galdera. Zenbat aldiz agertu da Euskasper bideoan? Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Gaitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira.
Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Uda berrian Kaixo berriro! Ni Lucia Sigueron. Eta ni Manes Etxabarri. Gaur, osalbizteria kontatzera gatoz. Hori da Lucia. Munduko magorik onenak kanpesura etorri dira. Egia, flipagariak dira. Ikusi, nolako artistak dira magia egiten? Aurrera bideoa! Egingo dut. Ikusten duzu zerbait? Ez! Seguru? Ez! Txalo! Orain beste truko magia bat erakutsiko dizuegu. Txalo bero bat! Badoaz plazara jauzik eta kantuan. Bueno, onak. Adi bigarren ziklo. Ez, hobeagoak ere ikusi ditut. Baina, bueno, txalo bero bat emango diegu. Adi bigarren ziklo, hau da zuen galdera. Zer atera du magoak kapelatik? Adi bigarren zikloa. Zer atera du magoak kapeletik? Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan. Zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Daitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Daitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Kaixo berriro! Ni Aitor Errador naiz. Eta ni Zunaia Astarloza. Eta urtengo eskolako jaiari buruz hitz egingo dizuegu. Maiatzak 17an, goizeko 11etan, eskolako ateak zabaldu ziren. Bertatik buelta bat eman genuen egindako proiektuak ikusteko. Hori da, Aitor. Eta ostean 6 mailakoek txupinazoa bota zuten. Bum! Jarraian futbol zelaian jolasak eta herri kirolak izan genituen. Ordu bietan bazkaldu eta arratsaldean aurpegi margoketa eta henna tatuaiak izan genituen. Jarraian futbol zelaian aspersorekin busti ginen. Jaia bukatzeko musika izan genuen. Ikaragarria izan zen eguna.
Ikusi bideoa! Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan. Zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Gaitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Gaitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Gaitzez hitz, euskaraldiariekin. Gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Ade hirugarren ziklo, ordoa zuen galdera. Zenbat zuziri bota zuten txupinazoan? Zenbat zuziri bota zuten txupinazoan? Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan. Zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Gaitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta Bueno, agur esateko gara iritsi da. Hori da, Aitana, zuekin oso ondo pasatu dugu, baina gelara joan behar gara. Laster zigarren tokatzen mailakoeri tokatzen zaiete. Azken telesaioak egitea. Beraz, maila hasi prestatzen zuen telesaioa. Ondo segi eta laster arte.
Irumendi telebista, mendiaren sortua, bertsola garria, denontzat pentsatua. Irumendi telebista.